Herrigune ezagutu nahi baldin baduzue, hurbildu azaroaren 22an, 23an eta 24an, Kulturreko Auditoriumera edo Ondiz Dorrera. Bertan ezagutuko gaituzue eta bertan ere ezagutuko duzue proiektu honetan parte hartzen duten herritarrak. Bertan egongo gara, jengala irekia jardunaldi herrikoietaran, herriguneren jardunaldietan, eta espero dugu jende asko etortzea, ze kanpotik ere jende etorriko da, beste proiektu batzuk ezagutzera, eta bertan espero zaituztegu.